Eguerdion, sinismenak Eukaristia ontara erakarri zaituzten fededun lagunok ongi etorri anaikorra. Baita ongi etorri beroa egunero segura irratiaren bidez gurekin zaituztegun lagun eta fededun guztioi ere. Jesusek ez zuen bere burua goraipatu, goretsi, aldarrikatu, ezaguterazi edo baloratu nahi. Bere nahi eta ardura Aita Jainkoaren erregetza izan zen. Aita Jainkoa nola gertatzen den gizon emakume bakoitzetan egiaz errege. Horixe agertu nahi zigun. Jainkoa maitasuna da, maitasun hutsa eta aukera da. Ta askatu egin nahi gaitu. Bere jarraitzaileen ardura eragiten dio eta euren askatzaile eta janari egiten da. Errealitate pozgarri hori ospatzera bildu gera otoitzaldi honetara. Emakume, gizaseme, haundia da zure maitasuna esango aldigu guri ere evangelioko emakumeari bezala. Deituak izan gera, kanta dezagun pozik Jesusen aukeratua izate hori zutik jarrita. Bihotz batez elkarguni Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jangoiko gure Aitaren eta Jesukristo gure Jaunaren bakea, maitasuna eta itxaropena izan bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, ospakizunari ekiteko, azgaitezen Jaunaren gana hurbiltzeko geure postura zainduz eta txukunduz, apal-apal. Jesus jauna, gure fede aulazia eta guzti, konfiantza osoz gatozkizu. Erruki jauna, Jesus jauna, maitasunean nahiko gorri gabiltzalako, Kristo erroki. Jesus jauna, itxaropenak amuts daukagulako, erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztiza altzua,
eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu Aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaundita eder zaitugulako, gorazu, bedenkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, ondasun ikusezinak dituzu maite zaituztenentzat. Piztu gure bihotzean zure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, guk asma ditzakegunak baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak irits dizagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoaren asmoak eta ardura agertzen dizkigu Isaiasek lehenengo irakurgai honetan. Nire mendi santuan bilduko eta poztuko ditut arrotzak. A los extranjeros los traeré y alegraré en mi monte santo, nos dirá el profeta Isaías. Escuchémosle. Isaias profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, gorde zuzenbidea, egin justizia, iristear baitago nire salbamena, agertzear nire garaipena. Jaunaren kultu zerbitzurako, haren izena maitatzeko, eta haren morroi izateko,
atxikiko zaizkion atzerritarrak, larun bata profanatu gabe gordetzen dutenak, eta nire itunean leial irauten duten guztiak neure mendi santura ekarriko ditut, eta posez beteko neure otoitzetxean. Onartuko ditut neure alde gainean haien erreopariak eta sakrifizioak, nire etxea otoitz etxe baita, eta hala deituko dute herri guztiek. Jaunak esana, Eskerrak zuri, gore zaitzate jainko haundi, herri guztiek ospe zuri. denok berriz. Gore zaitzate jainko haundi, herri guztiek ospe Errukiz bekigu jainkoa bedeinka gaitzala, ager dezaigula aurpegi alaia. Ikus dezaten munduan zure bidea, nazio guztietan zugandiko salbamena. Gore zaitzate jainko haundi, herri guztiek ospe zuri. Postu bitez kantari nazioak, zuzentasunez bai dituzu gobernatzen herriak. Zugidatzen munduan nazioak, oiainko ospa zaitzetela herriek, ospa zaitzatela herri guztiek. Gore zaitzate jainko hauna, herri guztiek ospe zuri. Jainkoa ez dago behartua, lotua, inolako herri, famili, jatorri edo sistema politikoekin. Hala esango die San Pablo erromatarrei. Para el pueblo de Dios, los dones y la llamada de Dios son irrevocables. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, zuei gentiloi diotzuet, gentilen apostolu naizenez, ospetsu egin nahi dut neure zerbitzu hau. Ea neure jaterrikoen inbidia pizten dudan, eta horietako batzuen batzuk salbatzen ditudan. Israeldarrak baztertzetik jainkoarekin baketzea etorri baldin bazaio munduari, zer ote datorke jainkoak haiek berriro onartzetik. Heriotzatik bizitzara itzultzea izango litzateke hori. Behin betikoak dira jainkoaren doainak eta deia. Zuek garai batean jainkoarekin errebelde sinatenok, orain Israeldarren errebeldiari esker errukia lortu duzue. Era berean haiek ere, orain errebelde bihurtu dira, zuei egin zaizuen errukiari esker errukia lor dezaten. Jainkoak errebelde izaten utzi baitzien,
gizon emakume guztiei, denez erruki izateko. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jesusek bazekien bere ardura eta eginkizuna juduen aldekoa izan behar zuela, ez atzerritar eta paganuen aldekoa. Baina, lege guztien gainetik dago lagun urkoaren aldeko maitasuna. Maitasun horrek behartu dezake legearen gainetik jokatzea. Jesusek erakutsiko eta agertuko digu bere jokaeraren arrazoia. Jarri gaitezen erne eta adi Jesusen aukera ulertzeko. Aleluia abestuz. Denok, aleluia. Jesusek erreinuko berri ona hotz egiten zuen. Ez eta gaitza guztiak sendatzen zituen herrian. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintzazuni jauna. Aldi hartan, Tiro eta Sidongo lurraldera aldeatu zen Jesus. Hartan, inguru haietan bizi zen emakume kanaandar bat deiadarka hasi zitzaion. Jauna, Daviden seme, erruki zakizkit. Oinazek horritan dauka deabruak nire alaba. Baina Jesusek ez zion hitzik erantzun. Ikasleak hurbildurik erreguka hasi zitzaizkion. Egiozu kaso eta doadala. Deiadarka baidatorkigu atzetik. Jesusek ordea, Israel herriko ardi galduengana bakarrik bidali nau jainkoak. Baina emakumea hurbildurik auspez jarri zitzaion esanez. Lagun iezadazu jauna. Jesusek orduan, ez dago ondo seme-alabei ogiak kendu eta txakurrei botatzea? Eta emakumeak erantzun zion, bai, jauna, halaxe da. Baina txakurrek ere jain ohi dituzte nagusien maitik etortzen diren ogi apurrak. Orduan, Jesusek esan zion,
Emakumea, handia da zure fedea. Gerta bekizu nahi duzun hori. Eta une hartatik sendatua gelditu zitzaion alaba. Jaunak esana, Eskerrak zorionana, Alleluia, Alleluia, Kristau senideok, igandez igande jaunaren hitza entzun eta gure fede biziari errepasotxo bat emateko aukera eskaintzen zaigu. Gaurko evangelioan, Jesus eta bere ikasleak Tiro eta Sidongo lurraldetan aurkitzen ditugu. Judutar mundutik kanpo. Eta bertan gertatzen dira entzun ditugunak. Emakume kanaandar bat, juduen fedeko ez dena, Jesusi deiadarka bere alaba gaxoaren alde. Ikasleak neka eginda daude emakume hura atzetik zetorkiela eta. Jesusek ez dio kasurik egiten emakumeari. Bere misioa judutarren esparrura mugatzen delako. Kontua da, emakumearen fedea ikusiz, kasu egiten diola Jesusek eta alaba sendatzen. Jesus harrituta gelditzen da emakumearen fedearekin. Eta halaxe aitortzen dio, emakume, handia da zure fedea. Gerta bekizu nahi duzun hori. Jesus bera da ikasten ari dena pasarte honetan. Harritzekoa, baina halaxe azaltzen da. Ez zuen espero halako federik kanaandar emakumearengan. Eta aitortu egiten du bere harridura. Gure jainkoa errukiorra eta bihotz bera dela aitortzen dugunean, bere izateko modu biziaz ari gara. Bihotza ukitu egiten zaiola, berarekiko uste ona eta fedea sumatzea. Hori aitortzen dugu. Horregatik egiten diogu otoitz. Erregutu, eskerrak eman, ez bete behar modura, baizik eta bere bihotzera iristeko modua delako. Jainko ez da goza fijo bat, mugiezina. Bizi dagoen jainkoa baizik, bizi den jainkoa. Gurekin eta guregatik gozatu eta sufritzen ari dena. Horrelako jainkoa agertzen zaigu Jesusengan. No kokatuko ginateke gu historioren barruan. Zein pertsonai izango litzateke gu gehien identifikatuko gintuena. Ikaslea, ala emakume kanaandarrura. Seguru asko, ikasleen arteko ikusiko genuke geure burua, normala denez. Urtea daramatzako Jesusi segika, asko ikasi dugu beraren gandik, eta beti ikasten ari gara, igandero meseta etortzen gara, elizakoa gara, eta Jesusek emakumeari egiten dion konparaketan, gu etxeko mahaian eserita geundeke, nagusiaren seme alaben artean, normala denez. Ez maipean aurkitzen diren
txakurkumere modura, ez. Geure burua, mahai inguruan, mailan eserita. Baina, gu ez gara eskubide batzuen jabe Jainkoaren aurrean. Etxeko nagusiaren seme-alaben eskubidez beteak, ez. Gu emakume kanaandar haren oinordeko gara. Fedez eta itxaropenez erreguka goazenak, bere kasuan bere alabaren alde. Edo gure kasuan bakoitzataki zenen alde. Eta nagusiaren mahai gainetik ogi apur batzuk jasotzean, dena aldatzen zaigu. Gure bizia zentzuz eta eskorronez betetzen baita. Eta honek, Jainkoari urtu egiten dio barrua. Jesusi hala gertatu zitzaion bezala. Gure fedea ez da daukagun eskubide bat Jainkoaren aurrean. Jainkoarekiko dugun harreman bizia baizik. Hemendik ulertzen da, elizkizunetan egiten ditugun otoitzak, eskariak, Jainkoari eskerrona ematea, eukaristia hori da. Gure ezinak eta minak aitortzea, mundu nahasi honen alde erregutzea. Hemendik ulertzen da, Jesusen jarraitzaileok gutarrak ez direnenganako jarrera berezia. Lehenengo irakurgaian entzun dugu. Gu ere ez baikara gutarrak Jainkoaren taldean. Kanpotik etorritakoa baizik, naiz eta txikitan bataiatuak izan. Ze norberaren historian, aitortu beharra daukagu, norbera dituen joan etorriak. Hurbilketak eta urrutiraketak. Hori bai. Jainkoaren errukia bizi izan dugunak gure historian. Kanaango emakume ark bezala. Eta honek, ondorio handiak ditu guk besteenganako, diferenteenganako dugun jarreran. Zerk agintzen du guregan? Mesfidantzak eta ala onarpenak. Irekitasunak ala itxikeriak. Jesusek ere ikasi zuen. Ni ez naiz oien gana etorri, ni judutarren gana etorri naiz. Baina emakumearen fedea ikusita. Badakigu gauzak ez direla zuri ala beltzak. Baina ze jarrera da nagusi guregan, niregan. Nola begiratzen die Jesusek gutarrak ez direne, beretarrak ez direne. Irekiak algaude gu bezalakoak ez direnengandik ikasteko, baita fedean ere. Eta honekin batera, besteekiko begirunea, sufritzen ari direnenganako hurbiltasuna, ezberdina direnenganako errespetua, gaur egun gauza hauek oso garrantzitsua dira. Ez dira aspaldiko kontuak. Gaur bertan bizi edo bizi ez ditugunak. Eta modu asko hartzen du maitasun hitzak adierazi nahi duenak. Eska diezaiegun jaunari gure bihotza berri dezan. Berak bezalako bihotza izan dezagun. Zutiturik egin dezagun geure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea?
Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santuk eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizirako. Amen. Senideok, Evangelioko emakumeak bezala, otoitz egin dezagun, gizon emakume guztientzat errukia eskatuz, emakume kanaandarraren fedez egin dezagun otoitz. Entzun jauna eskatzen dizugu. Entzun jauna eskatzen dizugu. Eliz elkartearen alde, gizarte honen barnean, guztiekiko errespetua eta maitasuna erakus ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Munduko herri guztien alde, sufritzen ari diren herrien alde, herrien arteko mugak desegin, eta pertsonarekiko errespetua gero eta sakonagoa izan dadin. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen Oporretan aurkitzen diren guztien alde, udaldi hau bestengana hurbiltzeko aukera gerta dakien, pertsona guztiak bihotz handiz onartuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen Hemen bilduta gaudenon alde, elkarrekin bihotz handikoak izaten ikas dezagun, batak bestia den bezala onartuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Gizon emakume guztion aita, hauxe duzu gure otoitza. Emaguzu eskatu dizuguna, fedean hazi eta sendutu gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna gure doain hauek. Horien bidez, harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna kantauzkako, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu. Jainko ahal guztidun beti ereko horri. Munduan diren guztiak zeuk egin dituzu. Denboraren aldiak zeuk ezarri. Gizakia berriz zeure irudiko egin duzu, eta gauza guztiak beraren esku utzi dituzu, zuken egindako guztien zaitzaile izan dadin zure izenean. Eta zure egintza miragarrietan beti zu gora zaitzan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, lurrak beterik dauzka zure diztina. Osana zekuko jeneta, bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zekuko jeneta. Santua zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturre. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zera jauna,
Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batea. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, bedor bedi zure reua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziren taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzeri. Jauna, atera gaitzatzu gaitz guztietatik. Eman guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaundela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesus jauna, zer horrek esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure
espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Erruki jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. erruki jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Emaiduzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Ni ez naiz. Kanta dezagun denok, sinesten dut jauna, sinesten dut. Bihotz barrenean gorderik zaitut. Kanta dezagun denok. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Bihotz barrenean gorderik zaitut. Nahi gabean ere, hau esango dizut. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Itxaro dut jauna. Itxaro dut jauna. Itxaro dut. Zugan uste dut nik. Uste ez duzu. Pozatzekabean deiekiko dizu. Itxaro dut jauna, itxaro dut. Maite zaitut jauna. Maite zaitut jauna. Maite zaitut. Naizen osoa. Zurida naizu. Zurekin zerura bizi
Egin dezagun otoitz. Jauna, sakramentu honetan Kristorekin bat eginik, zure errukiari deika gaude apalki. Izan gaitezela lur honetan zure semearen irudikoago, haren zorion bera izan dezagun zeruan. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kristau bizitza eta egiazko jarraitzaileen bizikera ibilbidea da. Bide hortan ez dago atzerritarrik eta kanpokorik. Bizikera berri batean onartuak izan gera denok. Jainkoak eman digun banketean denok izan gera maikide eta partaide. Bankete hori da elkarte berriaren jatordua. Deituak eta onartuak izan gera denok. Eutsi indarrean gaurko eukaristian sortu zaizuen konfiantzari. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bake